Gaur, ongi etorri eta gurasoak berbetaneko familiekin pagoeta erantzuaz. Bertan, jolasak egingo ditugu, erleen mundua ezagutzeko. Bi autobus irten gara Eibartik. Bagoaz parkean barrena, primerako girua eta eguraldixa ere lagundakau. Behitxu zelako talde ederra, familixak eguraldiaz, parkiaz eta elkarrekin egotiaz gozatzen. Erleen mundua benetan zirraragarria da. Erlauntzan bezala, guk ere elkarrekin euskararentzat eztia ekoizten jarraituko dugu.